hogeita iru minutu goizeko bederatzietarako eta gaur faktorian gonbidatu EH bilduren eusko lege biltzarreko bozene balea. Maialen iriarte, egun on, on, Ongi etorri. asko. Azte buruak utzi diunetik hasi behar dugu, bai. Like. gai ugari utzi dituelako. Eta abiatuko gara, akordiorako aukera gehien txuen ikusten denetik. Ezkuntza alorrari dagokionez. Hezkuntza Ezkuntza alorerako proposamen aurkeztu du azte EH Bilduk, publiko itunpeko dikotomia gaindituko duena, ikastetxe komunitariak onarrian jarri nahi dituena, edo zein dela ere titulartasuna, Euskarazko murgiltze ereduarekin, mm -hmm. momentur arte eta EH Bilduk lanketa fasean, eta gero izan dituen hartu emanetan, nolako harrera jaso du ekimen honen inguruan? Ba, begiran, ikuste dut oso interesgarria izan dela egin dugun bidea, eta orain arte izan ditugun bueno, kontrasteetan, eta orain arte hitz egin izan dugun agatik e, ba, ilusioa sortu duela, eta e, mundu guziak irakurri duela, Euskuntza herri baten garapenerako e, ildo nagusietako bat dela eta momentu honetan euskal hizkuntza ataka batean dagoela, ezta, da? urte askoz, bueno, ba, ba, kaso gehiegirik egindez diogun arloa izan dela eta premiazkoa duela in zuzen ere bi faktoregatik, ezta, batetik demografiaren beheratzeagatik eta beste alde batetik, bueno, ba, segregazioa gure artean, e, ba, faktore oso garrantzitsu bat delako, irauli egin behar dela guztia, ezta. Guk beraz egiten dugu hizkuntza publiko burujabe baten aldeko autua, Aipatu dizkizudan kontu hoiek azpimarratuz eta eta kontuan izandala gainera, e, Euskal Herrian guk ez dauzkagula dagula baliabide guztiak gure hezkuntza nahi degun moduan antolatzeko, ezta. Horregatik esaten dugu, bueno, hizkuntza e, burujabearen aldeko urratsak eman behar ditugula eta orain artekoan, ba, bueno, e, lenguan onartu genuen gure konferentzia politikoan E, gure konferentzia politikoaren ostean orain herri-herri aztertu eta eztabaidatu da nahi dagun kontu bat da, besteak beste ekarpenak egongo dirilako, besteak beste ekarpenak ere bilatu behar ditugulako eta eta horrela e, osatuko dugu era bat gure proposamen hori, eta, eta izan daiteke abia puntua, ba bueno, ba urratsak emateko herri honek behar dituen e, erronka hoiei norbait irten bidea emateko. Itunpeko eragilek nola hartu dute? Eh? itunpeko eragileek eta bueno, guztiek nik uste dut hartu dutela ba, e, e, aukera bat bezala, ezta? besterik da, ba, bueno, bakoitzak bere lekutik ikusten duela eta eta ziurrenik e, guztiok egin beharko dugula sakrifizioren bat eta guztiok ba, guzti beharko ditugula gauza batzuk alde, ezta? Baina oso argi dagoena da, momentu honetan, aur gutxi dauzkagula gure eskoletan eta eta guztiok ikusten dugula, bueno, ba e, aukera daukagula kalitatezko e, euskal hezkuntza bat eraiki ahal izateko, ezta? Eta gu saiatu gerana gure em, e, proposamenean da orain arteko eredua itunpekoak edo publikoa edo e, eta eskola komunitatearekin lotzen eta eskola izan da bai gela barruan sartzen dana eta ber, gela barruan egiten dana baina eskola zabaldu da dila ere kalera, komunitatea, eskolak komunitateari eskaintzen dion tamainan eta komunitateak eskolari eskaini dezaioken tamainan, ez mm -hmm. Eta hor kontu askotan, ez da? Bai ezkuntza kontuetan, bai hizkuntza kontuetan nik uste dut batak eta besteak izan behar dutela sekulako lotura e, ezkuntzak komunitateari komunitatearekin errotuta egon behar duela, eta zentzu horretan guk garrantzia handia ematen diogu, udalek hor jokatu dezaketen paperari eta, bueno, ba, nik uste dut zentzu horretan gainditzen dira laurain arte herri honetan gainera oso mingarriak izan diren momentu batzuk eta eman aukera bat beste eredu baten baitan aurrera egiteko. E, pasaden asteko politika orokorreko ez inpresioa eman zuen e, esan ziren gengatik, eta honen inguruan zauden jarreren gatik baita ere, izan daitekela gai hau e, mm -hmm. EH e Bilduren eta jaurlaritzaren artean akordiorako bidea izan dezakeena. Ze puntutan haino dago hori aurreratuta edo, edo ze bidea aurre ikusten diozu? bai batzuk eta bai besteok ikusten dugu e, ataka batean dagoela Euskal Hezkuntza, momentu hontan ja hitz gera herri baten, Sationi dagokionez Araba Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez izan ere gure proiektua Euskal Euskaldarri guztirako da, ezta? Baina gato zen hori Araba Bizkaia eta Gipuzkoara. Bai batzuk eta bai bestek ikusten dugu ataka batean dagoela eta kolapso batera ere irtsi daitekeela, ezta? Eta orduan urratsak eman behar ditugula eta eta beste bide bat eman behar diogula ezkuntzari, bai, ikasle kritikoak sortzeko, ezkuntza e, e, bikaintasunera eramateko, bai e, ikasleen aldetik, bai lanean ari diren irakasleen aldetik, e, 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 aldaketa generazional bat ere izango da hezkuntza mailan eta orain momentu oso egokia dela, ba hezkuntza beste toki batera eramateko uste dut, eh, dauzkagun erronkak lehena ipatu dudana demografiaren beheraka da, edo, edo segregazioa, aukera bezala hartu behar ditugula eta indargune bezala hartu behar ditugula zentzu horretan, ba, bueno, ba, izteko adibidez, e, eh, Katalunian izan egin den eh, segregazioaren aurkako eh, eredu hori gugana ekartzeko eta eta egonez daitezen eskola batzuk e, eh, bueno, ba, arazo handiagoak dituztenak eta beste batzuk gutxiago dituztenak, ezta eta badaukagula aukera bat bat. bueno, ba, e, aztertzen ari garen gauza bada, eta nik uste dut, ba, egon daitezkela akordio bat eterako, e, ba, moduak eta bideak. Guk oso, esanuen esan plenuan, hain zuzen ere, gure erabaki mena tinkoa dela eta argia dela, hain zuzen ere akordi hori erdi etxidadin, baina beti ere azpimarratuko du ez da, bai, batek eta bai besteak alegin egin beharko du eta jaurlaritzak ere. 2008a birako esantzuen urku lukea bai. legea onartzearena ikusten duzu aukerari kortarako, egin garri ikusten duzu hori? Bueno, nik uste dut 2008 bira aurreratzea e, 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 e la, bueno, enuke ardura ere esan nahi, baina e, gai hau oso komplexua da, eta gai honetan oso garrantzitsua izango da eragile guztiekin eta badira batzuk E, ongi aztertzea gaia, ongi barneratzea, e, elkarrizketa hori ondo tajutua egotea, ez Ez informatuak izatea, baizik eta beraiek ere prozesu honen protagonista egitea, eta 2008 bigarrena, ba, hortxe dago, ez da, hortxe dago. Orduan, nik e, egingo nukena puztua da, egindezagun ongila hau, egindezagun dezagun presari gabe pausari gabe, baina presari gabe lan hau, baina eh, ezkuntzan zeresana duten eragile guztiekin eh, lanketa egokia eginaz eta guztiek haotxa izan dezaten eta guztien ekarpenak jasoz. ezta orduan zentzu horretan, ba, hogeita bia espada, hogeita irua izango da egin dezagun ongi. E, akordioak urrutirago dirudi edo zailago dirudi autogobernuaren gaian. Hmm. E, estatus berriaren ingurukuek politika orokorreko eztabaidan hartu zuten izpidea, lehen lerroko ikusgarritasuna, e, uste duzu benetan badatorrela legebiltzarrera eztabaida hori, edo egun gutxitako izketaldia da eta gero gaiak lozorroan segiko du. Nozuk esan dezu akordiak urrutiago dirudiela, ez da? nik esango nuke akordeo bat badagoela akordio bat badago eta printzipioen inguruan Euskal Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek zati batean erdi etzi genuena eta nik gustu dut eri e, azpimarratu egin behar dela. Hau da akordioak eta gauzak ez ditugula Parlamentoan egiten gero kajoi batean sartzeko. Ez ditugula hilabeteak pasatzen lanean gero hori ez erezean geratu denin, ezta? Ordon akordioak badaude eta gero badago beste gauza bat, nertzako oso garrantzitsua da nada eta da bakoitza badaki zertan ari dan eta nun dagoen orain ez dago ezer deskubrituko. Orduan nik uste, iruditzen zaidana da, bueno, ba, akordio handi bat badagoela eta erabaki beharko dena da zer egiten dugun akordio horrekin eta posi, aukera bat da. Eh, Bueno, va akordio handi horretara etortzea, akordio handi horretara eina handi batean etorri daitezken beste alderdi batzuk, ba momentu honetan, alderdi sozialista ez ari naiz, hainbat eta hainbat puntutan akordio horrekin bat etorri daitekena edo onartzen dugu alderdi sozialistak kasu horretan ezartzen duen betoa, ezta, gutxiengo batek gehiengo bati ezartzen dion betoa erabakitzeko eskubidearen inguruan aldibideak. Jozu akordio badaguela, EAJak eta eta EH Bilduk oinarri horietan egin zutena eta puntu batzuetan EH elkarrekin el carrekin Edo zein gerora egonda beste akordiorik, adituen lantalde balde gebiltzarreko lantalde horretan aritu da, eta EH, barkatu, EAJ, PSE, -ek eta elkarrekin Podemosek izendatutakoa eh, izendatutako adituek eh, akordio zabal bat ere lortu zuten. Bai, eh, lortu zuten nun dago akordio hori? Besan nik zalantza daukat, ezta da, zer egin zuten akordioa edo ez akordioaren akordioa. Hau da, iritsi ziren e, eh, nolabaiteko puntu aman batera Munera zertan ez zeuden ados, baina zertan ez zauden ados esatea ez da zertan ados zauden esatea. Hori alde batetik eta bigarren gauza bat niretzako garrantzitsua dana eta azpimarragarria dana dena zera. Begira, akordio, oinarri eta akordioa egin genuenean, eta gero, izendatu zirenean testu artikulatua egin behar zuten pertsona horiek parlamentuak mandatu bat eman zien nahi guztiei. Eta parlamentuaren mandatuak esaten zuen oinarri eta printzipioak errespetatuz egin behartzela testu artikulatua. Eta oinarri eta printzipioak errespetatuz etzen egin testu artikulatu Frankenstein ura zatika dago indurua. Beraz, dago akordio bat eta dago ez akordioaren nolabiteko akordio bat, baina ez dago Euskal Herria bildu bere lana egina dauka, oinarri eta printzipioak hartuta. Eta mandatu eginda, e, e tres dauka e, testu artikulatu bat. Eta testu artikulatu horrekin lege biltzarrean ekimenen bat aurkesteko asmori badaukazue ikusiz gero ez dagoela beste aldeetatik mugimendurik? Ba begira, e, ni guzti dut hau oso gai garrantzitsua dela, ezkuntzan gertatzen dan bezala, ez da buk ez dauzkagu erramentarik momentu honetan dauzkagun erronka izugarri aurre egiteko, krisi klimatikoari egiteko, edo e, kalitatezko e, enpleguari aurre egiteko zaintzen arloan ere falta zaizkigu e, erraminta batzuk eta bar, ezta. Orduan, niri e, neri iruditzen zaidana da, ba, e, gure buruari erramintak eman behar dizkiogula herritarrak zaindu al izateko. Beraz, oso akordio garrantzitsua da eskuartean daukaguna. Eta e, Euskal Herria bilduk egingo ez duna prinsipioz da orain, e, ba, ez dakit, legezbesteko proposamen gizara, edo dena delako gizara, parlamentura zerbait eman aurretik ez egin gabe. Nik uste eta aurretik gauza hauek behar dutela lan bat, behar dutela sukalde lan bat, behar dituztela berriz ere arilkatu akordi e, akordio hartara eraman gintuzten hildoak eta gu horretan saiatuko gera ikusten balin badego luzapen hau ba, sinedi edala, ez da? Ze hori gertatzen mm. da, ez? E, Lengoan hortu esaten zuen, bon, ez dago la presarik, hombre, presa, presa, mazazpi urte dara, dara matzate beraiek nik, e, bost, honi bueltak ematen, eta nik uste dut, beti esaten dudan gauza bat zuk ere entzungo zen idan, ez da, nik uste dut, persona bat hauteskundetara aurkezten denean, herritarrekin kontratu bat egiten duela. Eta herritarrekin kontratu bat egiten duela, gai batzure inguruan bere, hauteskunde kampainan dara matzan puntoien inguruan, orduan, hoiek bete egin behar direla. Beraz, ez daukago presarik, bueno, egin ditzagun ondo, baina baino berri honek bada ukapresa erantzungo balin badi arronka hoiei. Eh? Diozu, eh oinarri hauek adostu zenituzten bideo hietara gerturatzen saiatuko zaretela eta egingo duzuela alegin hori. Eh lehendakariak planteatu zuen pasaderasteko eztabaidan bitariko harreman efektiboa estatuarekin, eskubide historikoetan oinarrituta, ze diferentzia ikusten diozu zuek planteatu aipatzen zuk osoko bilkuran aipatu zenuen estatuarekiko harreman blindatua izatea. Bai, begira, biteriko harremana lehen aipatu zuenean, gogoratzen balin bazera, gero zerrenda bat egin zuen bitariko akordio hori zertan gauzatu izan dan, ezta? Da? Baina, aipatu zituen gaiz kontuaietan denetan, estatuak berea, premiak, bere beharrak eta bere kapritxoak jarri ditu aurretik bi pertsona edo bi alde mai batean eseritzeko. Ta horreko ezin du horrela izan. Bitarikoa esaten dugunean beste gauza bada. Bitarikoa da, hau da, guk parlamentu honetan hau hartu dugu eta zuri kontatzen dizugu gure iniziatibaz hau aurrera eramango degula. Eta hau aurrera eramateko hori blindaje efektibo bat behar da egongo ez da nauzitegi konstituzionalaren eskutan adibidez, ez da? Tartuan guk ezarri behar dugu eta onjarreta prinsipioietan ezarreta zegoen mekanismo bat hain zuzen ere gure parlamentuan hartzen diran e, erabaki hoiek, bueno, e, soberanoak izan daitezen eta injerentziarik izan ez dezaten. Zebestela, e, borondate honean, e, lendakariak esaten zuen, borondate honean, lehialtasunean, nik ere gauzak borondate honez, lehialtasunez, goxo egin nahi ditut, gertatzen dana da, aurrez aurre daukagun estatu horrek ez duela, erakutsi berrogei urte hauetan horrela egin nahi dituenik, ordan behar ditugula bermeak, hain zuzen ere, hemen hartzen ditugun erabakiak, ba, egikaritu alizan zaitezen, ez da, hori danik bitarikoa zulertzen detena. Gainerakoa zesan zuena, hau da eskubide historikoen e, e, zeraz e, eguneratzeaz eta gainditzeaz eta bar, bueno, e, esan beharra daguna da, e, bueno, berari egin nion galdera, ez? E, berak mila sortzireun eta hogeita ama zortzira, edo eraman kintunean e, hori nola irakurtzen da hori garren mendean, garrantzitsua dalako. Oda, atzera begiratzen degunean, begiratu behar dugu atzera, gero momentua nola irakurtzen degun jakiteko. E, horrekin esan nahi zuen e, Euskal Estatu baten aldeko apustua egiten duela, hori hori hola bada, e, iruditu zitzaidan nahi izan zan gehiago zala, Eztabaira akademiko batean morgildu gaitzakeen kontu bat eta berriro ere luzapenetan eta berriro ere gauza berari bueltak emateko erabiliko dena. Gauza bat bakarrik esango dizute e, autogobernu oponentzian egin genuen onarri eta printzipiotan bi em, ainguratzen daude. Bata da printzipio demokratikoa erabakitzeko eskubidea lehendakariak aipatu ere egin ezuena eta beste alde batik zeuden eskubide historikoak ulertuta espainiako konstituzioaren aurrekoak direla eta inguratu gaitzaketela eskubide batzuetara biak daude kontemplatuta. E, testu ingurua irakurrita, Kataluniako negoziazio maila abiatu berri da. Hmm. Kataluniako aurrekaria handago eta alde bakarreko bideak ze ondorio ekarri dituen ere bai. Horrek nola baldintzatuko du edo baldintzatu beharko luke zure ustez hemengo ba. Alde bidea esaten denean uste, inaki beste inoiz ere esan izan dizu. dela ez da, alde bidea esaten denean nebiz zalantza hundi sortzen zaizkitze. Nor izan da alde bidea eraman duena. Nik esango nuke estatua izan dela, eta estatua gainera oso era violentoan egin duela aldebakarreko alde bide bat, Urriaren batean adibidez Kataluniako herria hipoituz, ezta? E, Kataluniako e, prozesuaren kontakizuna hasten da hain zuzen ere urriaren batean e, beraiek prestatzen hasi zirenean eta jendea hasi zitzaien Espainia hasi zitzaienean esanez e, elkarrizketa behartzala baina zenbat urte pasa dituzte elkarrizketa aldarrikatzen, ezta? Beraz alde bakarrekoaren kontu hori nik pixka bat auzitan gartzen duten kontu bada. Edozen kasuetan edondok nahi du aurrez aurre egindako elkarrizketa partekatu baten os bestean akordio batzuk erdi estea, ezta? Eskozian egiten duten bezala, akordio bat egiten dute e, taina hondiko gobernuarekin, eta esaten dute izu galdeketa e, galdek egingo dugu, referendum bat egingo dugu, ezta? E, nik hori, e, prezizio hori eginda, argi dagoena da e, egokiena dela mai inguruan e, eseri eta mai inguruan e, duela berrogi urte itxi eztan eztabaida bat istea ze eztabaida hau eta ez gaurkoa berrogi urte eta gero eztabaida berarekin gaude eta eztabaidaren da funtsean dago erabakitzeko eskubidea herri honek baute duen erabakitzeko eskubidea herri honetan hontan e, e Euskal Herrian herrietarren euneko irurogei tamarrak esan du bere etorkizuna erabaki egin nahi duela. Horregatik galetzen nion dik lehen dakari eri lengoan e, erabakitzeko eskubidearen inguruan ezer ere esan etzuenean ea beretzat e, herritarroiek esaten dutenak baliorik ezote duen, ezta? da? Iruitzen zaidalako garrantzitsua dela, herritarrek esaten dutena, herritarrei irantzunak emateko gaudelako, ez da? Eta uste dut erabakitzeko eskubiderik gabe, ez dela e, itxiko e, ez da bai dau, eta are gehiago esango dizuke, erabakitzeko eskubiderik gabe ez dela posible izango e, da, mm, eskubide historiko iek e, berritzea eta eskubide historiko indarrean jartzea ere, beraz garrantzitsutzat jotzen dut. Nazioa ere oso gainetik aipatu zuen gauza bat izan zen, eta nik uste dut e, bueno, ba, oinarri eta printzipioetan oso argi izaten dela Euskal Herria nazio bat ala, erabakitzeko eskubidea dela eta hori da momentu honetan Katalunia mai gainean duten interesgarri iruditu zait mai horretan nola espezifikatu duten aeropuertoak zabaldu behar diren edo gertuko trenez hitz e, egin behar balin badute beste bai batzuk egongo diela mai horretan hitz egin behar dela autodeterminazio eskubidea hitz egin behar dela preso ez eta abar iruditzen zait bueno e, zentzu horretan ba urrats bat emanduela zailtasun guztiekin eta mai gainean jarri dakizki dakezun beste hainbat konturekin, ezta? Espero dut independentismoaren aldetik ere, bueno, ba, ba, esfortzu bat egin beharko dela gauzak e, bestera batera antolatzeko eta bueno, zer indarra dagoenan erakusteko. Larun baterako, sarek deitua zuen ekitaldiaren bueltan sortu den zurrumbiloaren ondoren, eta azkenean zer gertatu den ikusita, ze, ze irakurketa egiten duzu, eh? Ba, nik egiten dudan irakurketa da, e, eskuinak eta ultraeskuinak gezur bat asmatu zutela, fake bat asmatu zutela. Eta aurrez aurre jarri zirela fake bat, gezur bat, eta e, edozein presok daukan eskubide bat. Hau da, e, ni guzti dut, amar urte badirela aieteko akordioa sinatu zanetik, aieteko akordioan bat ziren bost puntu garrantzitsu, lehenengoa bakarrik bete da, eta hori indirik ere beste puntu batzuk betetzeke daude, ez da, biktima guzti egin reparazioa ematearena, presoen inguruan urratsak ematea eta zalantzarik gabe ba bueno orain dela 10 urte baino hobeto gaudenik ezin ez, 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 ez nukatu genezak ez da presoak gero eta e, Euskal Herritik ekartuago daude helburu Euskal Herriratzea baldin bada ere Baina nik uste dut, salbuespenezko egoera horrek ere eskatzen duela bizi arteko gartzela zigorrik ez egotea. Eta hori xezen sarek gainera ekarren nahi zuena. Eta eskuinak eta ultera eskuinak esan zuten gezurra, esan zuten nomenaldi bazala, esan zuten ongietorri bazala, e, plenuan konturatu bazinan ere, e, egiten zituten nahi parot eta unai parot, berdin zan gauza bat eta bestea, ez da? Orduan, ez detuzte aurrez aurre jarri daitezkenik, herri batek egiten duenean, eskaera legitimo bat e, legea bete dadila eskatuz eta bazterrak nahastera eta egoerat tenkatzera datozen batzuen artean. Eta iruditzen zaiz zentzu horretan Euskal Herri Geltzaleak eta Alderri Sozialistak hain zuzen ere, ba, bueno, ba, beste alde horri ba, besa ematea, neurri batean ba, ardura garek eria dela. E, Sareketen izan duzu gaipatu bezala, etzela ez omen aldia ez goratzarrea izan, baina parauten biktima batzuk bai adierazi zuten e, edo bizi zutela e, ekitaldi hori irain bat bezala, ezta. E, era personifikatuan egitea edo planteatzea mobilizazioa agian izan zen minge igarri hori eragin zuena. Ba izan daiteke, era honetako gauzak egiten direnean, askotan borondate honenarekin egiten dira, e, hain zuzen ere, bueno, ba, eskubide bat eskatzeko, eta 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 beste preso batzuentzako ere kartzelarteko zigorra ez luzatzeko, baino gertatzen dana da, goita maika urte dara matzala kartzelan pertsona honek, ez da. Nik beti apustu egiten dut, beti, beti, eta uste dut errepikatu izan dudala hemen ere, e, Prozesu honetan guztian empatiak eta gauzak zaintzeak garrantzia izango duela. E, biktima batzuk aipatu zuten, beste batzuk Zuten ez ere esan eta uste dut askotan ere nire biktimen erabilera egiten dela eta azkenean biktimen mina gehituz egiten dela. ezta sareren e, proposamen honek etzuen inolako minik egin nahi biktimen artean eta nik uste elkar bizitzan aurrera egiteko eta honetako urratsak eman beharko ditugula eta jabetu beharko degula bizi arteko e, kartzela zigorrak bueno, ba ez daukala lekurik gure artean. E, iruditzen zait edo zen kasutan badirela e, e, gatazka honen e, zeran ez da gora bera guztietan Bueno, beti alde batera begiratzen dutenak, ezta? Nik nike azpimarratuko nuke, adibidez, momentu honetan 13 13 epaiketa indarrean dagoela torturatuak izan ziren pertsona batzuen eh deklarazioetan oinarritutako sumario batela entzun ditugu. Nahia, zuri, e, naia zuri, arrain eta, eta lorea agirre beraien e, tortura testigantzak esaten, ez da? Eta ez ikusi e, ez dakit gizarte hau oldartu denik era honetako e, testigantzen aurrean, ez da? Beraz, pentsatzen dut e, lan handia eta bidea handia daukagula egiteko eta, eta bueno, kateatu beharrean urratsak eman behar ditugula. Ostiralean labiren aholku batzordeak beste urras bat eman zuen neurrien mm. e, arintzean, ikusita pandemiaren bilakaera ze puntutaraino jaitsi den, e, ongi hartu dituzue neurri berriak iruditzen zaizue lasaitze hau behartzela dagoeneko nik uste dut beste fase batean sartuta gaudela, e, gehienak txertoa jaso dugula, eta beste fase batean e, sartu behar dugula murrizketak alde batera utziz, eta neurri propositiboak, eta beste neurri batzuk martxan jarrita. Guri duditzen zaiguna da, pandemia aurretik ere esana geneukan bezala e, badirela, e, neurri estruktural batzuk premiaz e, martxan jarri beharrekoak, ez da, eta pandemiak, bueno, ez da aprobetsatu horiek martxan jartzeko uste dut, e, bueno, osakidetzan urratza handiak eman behar direla bai lehen arretan, bai epidemiologian, bai emergentzietan, uste dut e, buru osasunari arreta berezia jarri behar diogulan, eri oso oso arduragarria iruditzen zait, suizidion inguruan e, eman direndatuak, eta oso oso arduragarria iruditzen zait, hain zuzen ere, buru osasunaren ingurua momentu honetan ikusten ari garen datuak, eta uste dut neurri estruktural hoiei begiratzeko garaia iritsi dela, eta ez bakarrik osakibiltzako plantillak egon kortzekoa. Uste dut garaia dela, eta pandemiak erakutsi digula, orain salto bat eman behar degula, eta, eta bueno, berrogei urte ze ongi funtzionatu duen, eta eta dan okungi baloratu dugun osakibiltza horren inguruan aurrera urratsak eman behar ditugula, E, bueno, herri bezala behar ditugulako, e, herri bezala beste ataka batzuk izango ditugulako e, herritarren zahartzearekin eta bat, baina badauzkagulako beste patologia batzuk, beste, beste bueno, erantzun beharreko kontu batzuk, ez da, eta, eta horretan hasi beharko genduke lanean, pandemia aztu gabe, ze pandemia ez da desagertu no. oraindik eta harreta jarri beharko dugu. Jaso duzu edirik, datorren orteko aurrekontuak negoziatzen hasteko? Ez, ez dugu jaso. Ez dugu jaso eta ea EH etxe bildu zei joango da, ba, jasotzen duzuenean H2 de ihori. Joango da urtero joaten dan jarrerarekin, joan e, da, uste plenuan ere esan, nuen ezta. da, gukia genuen planteamentua, e, orain, e, posible izango litzatekeela ikuste dugu, ezta? Gobernuak esaten du erremanenteak erabiltzeko prest dagoela guk hori esaten genion gobernuari pandemia erdian, hau da, kaltetuak zeuden sektorei eta egoera txarrenean zeuden sektorei diru a, diruz laguntzeko eta ataka ateratzeko erremanenteak erabiltzearena. Momentu hartan esan zitzaigun ez gendula arrazo irik hori feik bat zala, bueno, uste demostratu zela eta alaxe izan zuen, plenuan ere, etzela horrela, ezta? negoziazio horretara Europako funtsak ere eraman genituen eta esaten ziguten Europako funtzak kanpo geratzen direla, ezta? Ez da, ez da la zuzenean aurrekontuarekin kontuarekin ikusia duen zerbait. Hombre, PNVko songi daki hori berak ba, Madrilen horrela egiten duela eta gainera Europako funtsek badaukatela izango dan diru kopuru handiagatik e, zerikusia honetan ere, ezta? Eta ez dut aipatu baina uste dute momentua dala ere fiskalitatea ez egiten hasteko. Orain Europako funtsek diru kopuru handi batzuk ekarriko dituzte eta barba, baina, baina ditugun erronkak e, eta horregatik guk egin genduen e, bueno, belaunaldi arteko paktu baterako deialdia e, ez dira bukatuko hiru urte barru edo lagu urte barru uste eta erronka estrategikoak dauzkala herri honek bai krisi klimatikoari dagokionez bai kalitatezko enpleguari dagokionez bai zaintza arloa irauldu beharrean di dagokionez ezkuntza eta euskera ere uste dugu hortxe daudela honetarako instrumentu burujabeak beharko ditugula eta hau guztia gainditu egiten duela egun indarrean dagoen gobernu hau, ezta. Ta garrantzitsua izango dela eta horregatik lehendakariari ere esanion gobernantza modu batzu, berri batzu artikulatzea berak momentu batean esan zuen gobernantza modu kooperatiboak. Ni kontan asko insistitu dut kontsua honetan zehaz iruditzen zaidalako 21garren mendean demokratizatu egin berritugula gure erakundeak eta eta agintzeko gure gure moduak edo izan diren moduak ere aldatu egin behar direla, ezta da? erabaki zuen pandemia uberak bakarrik kudeatzea, eta ba, izan zituen aukerak, e, desde Euskal Herria bilduren atletik, ez bakarrik kudeatzeko, eta bakarrik kudeatzeko autua egiten danean, gero ardurak ere ba, bakarrik eratzen zaizkio berari. Uste da, dauzkagula lan asko egiteko, eta eta eta, eta orain arte daukaguna hobetzeko benetan. Maialen irte EH Bilduren bozera, Maialen egibiltzaren eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko,